Kaixo, Sara Etxebestu naiz eta Maria aholkularia naiz. 2018 eta 2019 garren urtean artean Marie Kondorekin formatu nintzen eta ordutik etxeak ordenatzen ditut bere metodoan arabera. Hain bizitzen egian garai gogor hontan, koronavirusan arira, etxean 24 orduz konfinatutak egon behar gean garai hontan, iruditzen zait inoiz baino garrantzitsua badala gure etxea eta gure espazio pertsonalak txukun eta antolatuta ukitzea. Horretarako hainbat aholku eman nahi dizkizuet. Lehenengo izango litzake gure espazio pertsonalak, norbean espazio pertsonalak, identifikatzea. Espazio pertsonalak dira beste inorrekin konpartitzen ez ditugun espazio horiek, ez? Guriak propio dianak eta gure beharren arabera, gure ritmora, gure gustoan arabera antolatu ditzazkegun horiek. Ba izango liake, ba, gure gela propioa, gure armarioan zatia, liburuak gordetzen ditugun apalategia, lanerako erabiltzen dugun bulegoa, eta inkluso ba, goiztean kafe hartzeko erabiltzen dugun taza kutxun hori. Bai? Behin espazio pertsonalak identifikatuta ditugunean, kategoriak alanduko genituzke gela kabeharria. Marie Kondok bost kategoria proposatzen ditu, izango liake arropa, liburuak, papera, gero komono dela bestelakoak, osea beste kategorietan sartzen ez dien gauzak, eta azkeneko kategoria izango liake objektu pertsonalak. Kategori horien ordena mantendu beharko genuke, errexenetik zaien lantzen dielako. Orduan, behin hortan jartzen geanean, inbeharko genuke kategoria bakoitzeko objektu guztiak atea. Eta banaka-banaka berrikusi beharko genituzke aukeratzeko zeintzuk dien zoriontsu egiten gaituzketen objektuak. Zoriontasuna oso hitz potoloa da eta hor bakoitzak definitu beharko luke zoriontasunak zer esan nahi duen beretzako. Behin zoriontsu egiten gaituzten objektu horiek aukeratu ditugunean, Marie Kondok proposatzen du batez ere arropentzat sistema vertikala erabiltzea. Hau da, gauzak bertikalki gordetzea. Hola, espazioa aurreztuko dugulako eta kolpe batez dakagun guztia ikusi dezakegulako. Eta azkenik, bilatu beharko genioke gauza bakoitzai toki bat. Hau oso garrantzitsua da, honek baldintzatzen dulako etxea txukun eta ordenatuta ikustea edo dena nahastuta ikustea. Gauza bakoitzak bere tokia dakanean, gure lan bakarra izango da erabiltzea bukatzen dugunean bere tokira bueltatzea. Eta horrela, gure etxea o gure espazio pertsonalak beti ordenatutak egongo dira. Eta azkeneko aholkoa da, bereziki maite ditugun gauza horiei ohorezko toki bat ematea. Hau da, bereziki importanteak dien objektu horiek jartzea toki batean, gustatzen zaiguna eta polita egiten duten toki batean, ze edertasunak ere badaka bere eragina zoriontasunean. Eskerrik asko.